Arratsaldeko 8:13 atzo jokatu zuten Pello Etxeberriak eta Landa, Kamiano eta Gabirondoren aurka B serieko Masterseko Ligaxkako laugarren jardunaldiko lehen norgehiagoka eta ezustekoa emanda nola eman gainera 22-3 irabazi zieten Amianok eta Gabirondok Pello Etxeberria eta Landari. Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan gogoratuko dugu aurreko jardunaldian batetik Pello Etxeberriak eta Landak galdu egin zuten baita ere Buñuelen Salaberria eta Morga Etxebarriaren aurka 22-19, Etxebarrin aldiz irabazi egin zieten Amianok eta Gabirondo Jaka eta Eskuzari 22-21. Beraz, bibikoteak dinamika ezberdinetan iritsi ziren atzoko norgehiagoka horretara, eta hasi eta buka nagusi izan ziren emaitzak erakusten duen bezala. Amiano eta Gabirondo bikote bikaina osatzen dute, batetik atzo azpimarragarria izan zen partida osoan soilik Arkaiz Gabirondok pilota bat galdu zuela, Unai Amiano oso zorrotz ikusi genuen, baina zorrotz ibiltzeaz gain erabakitasun handiz aurreko kuadro horietan. Oso ongi joan zen bila, oso ongi irakurri zuen partida, bazekien Pello Etxeberriari aurrean irabazi nahi bazion erabakitasunez jokatu beharra zeukala, oinetara Pellori erraztasunik ez eman eta halaxe egin zuen. Gainera, Unai Landa atzean atzo azteko moduko partida izan zuen, ez berak gaizki jokatu zuelako, baizik eta aurkariek ikeragarri bortxatu zutelako. Askotan herrian jokatzea izaten da pilotari guztien desioa, atzo Unai Landa ere ilusioz izango zen Oiartzungo Madalen Soron jokatzeko, bertan egin baitzuen debuta, baina etzen egun bat ere erraza izan beretzat. Amiano eta Gabirondok zapaldu egin baitzuten, halaxe egin zuten, eta Pellok ere ezin izan zion, askoz ere gehiago lagundu, Pello ere galduta ibili zen partida osoan zehar, eta hori aipatu dugun moduan egin handi batean Amiano eta Gabirondoren merituagatik izan zen. 12-1 iritsi ziren lehen etenaldira, banako berdinketa izan zen, baina hortik aurrera 12-1 oso ongi Gabirondo, frontisa bikain baliatuz, ezker eskuin, Landa ere, hasiera horretan behintzat Gabirondori pilota gaizto batzuk jarriz, baina horiek ere Arkaitzek bikain eraman zituen, aurrean zorroztasun handiz Amiano, eta horregatik aurreratu ziren. Eta gero zer gertatuko eta 13-1 zioa zela Pello Etxeberria aldageletara joan zen, baina epaileari baimena eskatu ez zionez, epaileak arrazoi guztiarekin eta araudia eskuetan hartuz, tanto bat kendu zion Pello Etxeberria Landa bikoteari, eta horren ondorioz berriro ere lanean hasi beharra zeukaten egindako tanto hori alferrikakoa baitzen, ondoren 18-1 iritsi ziren bigarren etenaldira, eta azkenerako 22-3. Iruzkin gutxi partidak, Unai Landa atzean ikeragarri sufritzen, baina batez ere azpimarratu nahiko nuke Unai Amiano postura guztiak maneiatzeko eduki zuen erraztasuna. Badakigu, baliabide handiak dituen pilotaria dela Irungo aurrelaria, baina atzo hori bereziki erakutsi egin zuen, ezker bizia dauka, eskuinez ere oso ongi aritu zen, bai defentsan eta baita erasoan aritu behar izan zuenean ere, Unai Landa une oro 7. kuadrotik atzera eduki zuten, oso pilotakada gutxi eman ahal izan zituen 4. kuadro inguru horretatik, hori ekidin zuten, aurrean ere ekidin zuten Pello Etxeberria jokoan eroso sartzea behintzat, defentsan aritu behar izan zuen Pellok, eduki zituen abaguneetan ere ez zuen asmatu, eta ondorioz merezitako garaipena Pello Etxeberria eta Landarentzat azteko partida izan zen horretan. Honen bestez, nola geratu da orain sailkapena, batetik, Pello Etxeberria eta Landa kinkalarrian daude, 7. postuan dira puntu bakarrarekin, 2. puntua eskuratu zuten Amianok eta Gabirondok, eta 5. postuan dira. Beraz, B serieko Mastersa puri-purian da, ikusiko dugu hurrengo norgehiagoketan zer gertatzen den, izan ere, irekia dago txapelketa, eta hurrengo partidak oso garrantzitsuak izango dira, jada 5. jardunaldia izango baita
urrengoa. Gogoratu beraz, Amianok eta Gabirondok 22, Peio Etxeberriak eta Landak 3, Oiartzunen.